Autobusekoa eta zuek ere merezitako olerkia. Gaizkileak olerkia. Nire almen apalean bi gaizkile mota ezagutzen dut. Lehenak gardenak lan gatazka batean autobus berezian datozenak. Enpresaren kudeatzaileak, eskirolak eta indarkerian trebatu izan direnak. Autobusaren parean, hemen adibide hori argia, Jaurlaritzak bidalitako emakume zein gizonak, bigarren motako gaizkileak, faltzukerian arituak. Respetua, mesedez. Eta Hondarribiko bezinetako kantineran bezalako. Esango zu gauza bat, argi bat, esaten badidazu berriro, gaizkile baina izela, etorriko zara nirekin, Aize maile mugiarazteko trebenak.